Arratsaldeon eta ongi etorri gaurko magazinera. Gaurkoan Oian Mendizabalekin hitz egingo dugu, beraz Alduako indusketa lanen zuzendaria da eta aurten indusketa lan horiek 10. urte hurrena betetzen dute. Baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko abuztuaren 11 da, beraz ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1833 urtean, Grezian, Frantziako tropek herrialdea utzi zuten 5 urteko okupazioaren ondoren, Greziaren independentzia gerra zela eta. Eta gaur bezalako egun batean ere bai, baina 1926 urtean, tropa falangistek Blas Infante Andaluziako aberriaren aita deitua, erail zuten Espainian bere ideologia independentista edo federalista andaluziarrarengatik. Urte batzuk beranduago 1960an, Txad Frantziatik independizatu zen. Eta bukatzeko egun berean, baina 2012 urtean, 6 eta 6,2 graduko bi lurrikarak 306 hildako utzi zituzten Irango ekialdeko Azerbaijan probintzian. Ikus ditzagun orain gaurko egunkarien azalak zeintzuk diren. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Lerroburu nagusienak dioenez, Nafarroak proiektu berdeetara bideratu ditu Europako funtsen 374 milioien erdiak. Honen azpiko lerroburuak COVID-aren inguruan kasua jaitsi egin direla berriro eta kutsatzuen kopurua 9 hilabetetan txikiena dela dio. Bestalde ondoan, argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Udalak ez du aurrezten. Beste aldera itzulita tamaina txikiagoko 3 lerroburu azaltzen dira. Lehendabizikoak horrela dio. Pedro Sánchezen fronte irekiak legealdirako. Bigarrenak ordea, temperatura altuengatik mahats bilketa goiztiarrena hasi dela dio. Eta hirugarrenak dioenez, Nafarroa osoko merkatariek Olazko parkearen proiektua errefusatu dute. Egunkariaren azalaren beheko aldean horiz azpimarratuta, Diario de Noticiaseko hartarazi du bihar ligako gehigarri bereziari buruz. Eta bestalde bukatzeko beroarengatik alertalaren dagoela jakinarazi du. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkariaren lerroburu nagusienak dioenez, Nafarroak estanko gehiago izango ditu mugan Frantziako tabako kontsumoa aprobetxatzeko. Eta ondoan egunkariak gorriz nabarmendu du COVID-ak beheranzko joera berretsi duela Nafarroan. Beherago argazki handi batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Nafarroako aire girotuaren instalatzaileak eskaerari erantzun ezinik dabiltza. Egunkariaren azalaren goiko aldera itzulita grisez azpimarratutako 3 lerroburu azaltzen dira. Lehendabizikoak dioenez, maskotak adoptatzea 30% gehiago izan da pandemian. Bigarrenak ordea greba batek Iruñeko udaligerilekuak irekitzeko arriskuan jarri dituela dio. Eta hirugarrenak bukatzeko horrela dio. Prietok arauak azaldu dizkio osasunari. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusienak dioenez, emigrazio hazi eginda Euskal Autonomia Erkidegoen migrazio saldo positiboa gorabehera. Beherago energia aurrezteko neurriak indarrean sartzearen harira, horrela dio hurrengo lerroburuak. Betetze eta harrera desorekatua barnealdeetan 25 eta 27 graduen neurrira. Honen azpian argazki batek lagunduta hurrengo lerroburuak dioenez, suteen arriskua dela eta larrun itxita bihar arte. Azalaren eskuineko aldean, Aritz Intxustaren analisi baten izenburuak horrela dio. Informazio brigada eta Sanferminak. Eta bukatzeko beheko aldean Garak azpimarratu du Kubak kontrolpean hartu duela Matanzaseko sute larria. Berri egunkaria aztertuko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusienak dioenez, migratzaileen erreskatea herritarren bizkar gelditu dela salatu du MSF-ak. Beherago argazki handi batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, opera oholtzan atzera. Eta argazkiaren azpian berriak Jose Manuel Beirazen aipuan nabarmendu du eta horrela dio.
Joan deneko 15 urtean gutxienez gaizkitu eginda Galiziaren sindrome koloniala. Bestalde, honen ondoan argazki txikiago batek lagunduta, hurrengo lerroburuak dioenez, Gasteiz jaietako erasoi gaitzespena. Eskuineko aldean, egunkariak Ana Montañanaren aipuan nabarmendu du eta horrela dio. Nire kirol ibilbidea oso lotuta dago Mario Lopezekin eta ilusioa handia egintit lekukoa hartzeak. Horretaz gain berriak laukigorri batean hurrengoan nabarmendu du. Mark Zuckerberg sareak aberastuta. Eta bukatzeko gozatzeko 11 errezeta azpimarratu ditu berriak. Eta Euskal Herria irratia bukatzeko. Asteko lerroburu nagusienak dioenez merkatariak azalerandiko beste saltoki bat zabaltzaren aurka. Bestalde, eraso sexisten aurka eta faian ez zaitez isildu kanpaina aurkeztu duetela ohartarazi du. Eta bukatzeko Euskal Herria irratiak AMT-ko Peio Horiaren aipuan nabarmendu du eta horrela dio. Akaso urte batzuen bueltan Iruñerriko paisaia Madrilgoaren antzekoa izango da. Pasa gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikustera. Gaur ere beroa azpimarratu behar dugu. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta maximoek berriro ere 35 gradu zentigraduak gaindituko dituzte, baita kostaldeko zenbait lekutan ere bertan arratsaldean ibiliko den brisak beroa zertxo baita apaltzen lagun dezake, baina oro har bero galanta egingo du. Goizean goiz gaueko zaparraden arrastoak gera daitezke, baina egunaren erdikorduak lasaiagoak izango dira. Arratsaldean bero hodeiak gera daitezke eta zaparrada trumoitsuren bat bota dezake. Ostiralean Kantauri isurialdean tenperaturak behera egingo du, ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura ez da 35 gradu zentigradutik igoko. Gainera, kostaldean beho-hodei batzuk ager daitezke eta bertan maximoek ez dituzte 30 gradu zentigraduak gaindituko. Gainerako lekuetan berriro ere bero handia egingo du hegoaldean batez ere. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta temperatura beste koska bat igo daiteke, hau da beroak jarraipena izango du eta zaparrada trumoitsuak bota ditzakeenik ezin da baztertu. Gaurkoan Oiane Mendizabal daukagu gurekin platoan, Oiane Zalduako indusketa lanen zuzendaria da. Egunon, zer moduz? Kaixo, egunon, oso ongi. Ongi? Bai. Bueno, Oiane, konta eguzu pixka bat, lehenik eta behin testuinguruan jartzeko eta ikuslek ere bai ulertzeko zer dira Zalduako indusketa lanak? Bueno, Zalduako aztarnategi arkeologikoa gaur egungo Auritz eta Aurizberri herrien artean kokatutako herri erromatar bati dagokio. Bertan, 4,5 hektarea inguruko hedadura duen herri bat dago, gaur egungo belardi baten azpian, eta, Arantzadi Zientzia Elkarteko lantaldeak bertan dihardu lanean 2012 urtetik aurrera. 10 urte hauetan, pixkanaka lantaldea lantzen joan da, jakiteko herri hori noiz sortu zen, zeintzuk bizi ziren bertan, nola garatu zen eta nola abandonatu zen. Zuk aipatu bezala, aurten 2022an 10 urte betetzen dituzte indusketa lan hauek, eta zer aipatuko zenuke horrela esanguratsu aurkitu duzuela 10 urte hauetan zehar, laburbilduz pixka bat? Bai, nik gauza puntual bat baino azpimarratuko nuke azkenean duela hamarka batzuk arte pentsatzen zen erromatar garaian apenas zegoela aztarnarik Nafar Pirinioetako inguruan, eta 10 urte hauetan ikusiena da badau galtzadaz gain, lehen etzela hain ezaguna bere bilbidea, bazela galtzada bat, baina baita ere galtzadaren ertzean zeuden herriguneak, galtzadako bidaiariei zerbitzu emateko guneak, eta inguruko paisai guztian ere baimeategiak eta seguruenik egurra ustiatzeko eta ganaderitzan ibiltzeko eta lurraldea eraldatu zutela. Eta Oiane aipatu duzu, inguru horretan uste zenutela ez zegoela egongo horrelako indusketarik ez orduan. Nire galdera da, Nafarroan orokorrean horrelako indusketa asko daude,
edo berezia da hau, ez dira asko ikusten? Egia da, Nafarroa oso aberatsa dela arkeologia erromatarria dagokionez, baino duela markada batzuk arte, aztarnategi garrantzitsuenak edo kokatzen ziren edo Iruña herriaren inguruan, edo hegoaldeko lurraldetan, bai Herriberan eta bar. Egia da, iparraldeko zonaldean, orain arte ez zela ezer hola garrantzitsurik topatu, baino inor ere ez zelako jarri bilatzen. Eta ikusi duguna da, badaudela desberdintasun batzuk hori Nafarroa erdialde edo hegoaldeko aztarnategiekin, baino hala ere badaudela aztarnak eta ikertzeko oraindik material eta gune asko daudela. Eta Oiane, zure ustez, honek zer ekartzen digu nafartarrei edota euskaldunoi? Bueno, azkenean erakusten duguna da baita ere aniztasuna eta naiz eta erromatar garaian, erromatar kultura edatu baita ere Pirineko inguru hauetan, euskaldunon esan dezagun nortasunak edo mantendu egin zela, jakin zuela eraldatzen garaiko momentuetara, eta gure historian oinarri batzuk edo abiapuntu batzuk jartzen ditu, etorkizunean hori garatzen joan ahal izateko. Eta pixka bat aipatu duzunarengatik, zuk uste duzu garrantzitsua dela indusketa lan mota hauekin jarraitzea? Noski baietz, 10 urte daramatzagu inguru honetan lanean, baina 10 urte hauetan behin da berriro nabarmen gelditu den gauzetako bat izan da abiapuntuan besterik ez gaudela. Eta urtero juten gara informazioa pixkanaka eskuratzen, baina oraindik jakiteke falta dena ikeragarria da. Beraz, ikusten duguna da, oraindik bakarrik izebergaren punta edo ezagutzen dugula, eta ikertzeko asko falta dela. Eta, Oiane, lan honen prozesua nolakoa da? Pixkatori hasieratik, 10 urte gonzarete honetan ez, baina hasieratik eta gero ikerketa egin arteetan nola joaten da prozesua? Bai, jende askok pentsatzen du, hasi ziren leku batean zulo bat egiten eta hala, hiri bat agertu da ez prozesua hori, baina askoz ere konplexuagoa da. Lehen esan deten bezala, lantalde oso handi bat dago honen atzean, jende asko gehiengoa esango nuke voluntarioa dela, eta orduan guztion parte hartzerik gabe ezinezkoa izango litzateke hau berrera ateratzea. Guztiaren abiapuntua edo izan zen Juan Mari Martinez Txoperena, azkenean bera Aurizberritarra da, eta berak ikusi zuen inguru horretan ateratzen zirela erromatar garaiko aztarnak eta bar, eta orduan berak abiatu zuen Arantzadiren barnean ere lantalde bat, bai Galtzada topatu zuena, miliarioak, ondoren Zalduako aztarnategiak, ondoren gehitu zen lantaldera baita ere Ekine Garzia, berak egin zuena zen minaketa geofisikoak egin, gaur egun dugun hirigune horren plano edo eskaneo moduko bat izateko, eta azkenean indusketa arkeologikoak izan dira demagun 3. pauso garrantzitsua bezala, nun aurretik landuen informazio guzti horrekin erabaki dezakegun nun industu eta pixkanaka informazioa gehitu aurretik lortu den guzti horri. Eta, lehen aipatu dut, aipatu bezala zu Oiane zuzendaria zara, nolakoa da zuzendaritza lana eta presio handia jasaten duzu edo ez? Onerako eta txarrerako, esan beharra daukat, ni zuzendaria banaizela, baina besteko zuzendari batzuk ere badaudela. Beraz, lana elkarren artean eta banatzen dugu, baina azkenan zuzendariaren betebeharrak dira, esan dezagun, proiektuak aurrera jarraitzea, horrek esan nahi du. Guk egiten dugula, baimenak eskatzeko prozesutik, proposamenak egitera, diru finantziazioa bilatzera, hori delako beste puntu garrantzitsuenetariko bat, lantaldeak osatu, lantaldeak koordinatu, behin indusketa burutu ondoren hor ateratzen den informazio hori guztiak kudeatu, material horien ardura, garbiketa, sailkapena koordinatu baita ere, txostenak, azkenan gurpil moduko bat bezala da, eta zuzendaria onerako eta txarrerako badu horren guztiaren ardura, orduan egia da ez garela aspertzen denetik egin behar dugulako, baina aldi berean batzutan neketxoa izan daiteke. Eta aipatu duzuzuk baimenena eta diru laguntzena,
Nola moldatzen zarete hori baimenak eta diru laguntzak lortzeko? Bueno, egia esateko baimenen ikuspegitik eta justo zalduako erdigunea kokatuta dagoen gunea lursail pribatua da. Orduan, alde horretatik bertako jabetza duen elkartearen baimena jasotzen dugu, baina diru laguntzak esan dezagun direla azkenean gure lan erritmoa markatzen diguten baliabideak edo. Finantziazio gehiago izango bagenu, lan erritmoa gehiago azkartuko genuke, behar bada indusketa epeak zabalagoak izango lirateke, orduan urtero daukagun finantziazioaren arabera egokitu beharra izaten dugu astebeteko indusketa egin, 2 astekoa edo 3 astekoa. Eta urtean zehar, Oiane, nola lan egiten duzu? Egoten zarete egunero edo astelehenetik ostiralera ez dakita bidez hemen saloan bezala, edo nola egiten duzu? Bueno, egia da urteko garai desberdinetan dagoen lankarga desberdina dela. Guretzako uda izaten da lan gehien dagoen momentua, azkenean indusketa garaian bertara adibidez auritzen hartzen dugu ostatu eta 24 ordu egoten gera, lan orduetan, baina gero lan orduak baino lehen, ondoren lantaldea aurreko egunetatik ere bertara joaten gera, guztia prest izateko, kanpotik datozen voluntarioan bila joateko, eta gutxi gora bera ekainetik irailera izaten da lankarga gehien izaten dugu momentua. Hortik aurrera, egia da lana pixka bat baretu egiten dela eta gelditzen diren ardura guztiak urtean zehar banatzen ditugula. Eta, zuek bertan lan egiten ez daudeten bitartean, indusketak zer, estalde egiten dira edo bisitatu daitezke edo? Lortu genuen Zalduako Aztarnategian 2020 urtean, pandemia betean geundenean, Nafar gobernuak egin zuena zen, gehien industu dugun eremuan izan da hiriko terma gunea edo, eta lortu genuena izan zen kontsolidazio lan minimo batzuk egitea, zeren aurretiaz beti derrigortu egiten gintuzten aztarna horiek estali behar izatera, azkenean ia 900 metrotarako altueran dago, neguan izotza elurra egiten du eta aztarnak urtetik urtera asko hondatzen ziren kontraste horrengatik. Beraz, interbentzio horri esker lortu genuena zen panel pare bat jartzea, gune bat ikusgarri izatea urte osoan zehar, eta ez bada ezer azken orduko horik suertatzen edo, asmoa da kontsolidazio lan horiekin jarraitzea urtengo udazkenean baita ere. Eta zu zuzendaritza honetatik bizi zara, esan edo zure lanbidea da, eta ez duzu beste zertan lan egiten edo konta eguzu pixka bat, Oiane? Bueno, hori da aspektu nahiko komplikatu bat, izan ere hori finantziazioa hain murritza izan da, gaur egun daukagun aurrekontuarekin ezinezko sortatzen zaigu pertsona bat urte osoan zehar kontratatua izatea, proiektu honetarako soilik. Beraz, nik egiten dudana da partekatu doktoretza tesi bat egiten ari naiz, justo eskualde honetako erromatar prozesuaren inguruan, erromatartze prozesuaren inguruan. Beraz, partekatzen dudana da beka, indusketa, zuzendaritza, gauza batzuk amankomunean badituzte ezaugarria, ze azkenean hemendik lortzen dudan informazioa ondoren tesirako erabiltzen dut, baina egia da badaudela egunerokotasuneko beste 1000 lan ez dutenak zer ikusirik eta saiatzen naizena da hori guztia tartekatzen. Leko guztitara heltzen, ez? Hori da. Oso ongi, Oiane. Eta adibidez gainerako lankideek, zer dira langileak, ikasleak, voluntarioak? Lantaldearen ia gehiengoa voluntarioek osatzen dute. Voluntario lantalde esan ezagun nahiko finko bat bezala dugu. Azkenan urte dexente daramatenak proiektuan parte hartzen, beraz dinamikak ongi ezagutzen dituzte, bakoitzak rol desberdinak hartzen ditu, badugu pertsona bat sukaldean eta logistikan eta aritzen dena, baita ere agian zuzendaria bezain importantea den kargua dena, ze hori azkenan egunero denak bazkaldu, gosaldu, afaldu barra daukagu, eta lanean ari baldin bazara ez daukazu denbora hori prestatzeko eta ezinbestekoa da azkenean zerbitzu hori izatea. Gero beste batzuk lantaldean ere bakoitzak hartzen du esan dezagun ardura jakin batzuk,
eta horri esker lan aurrera ateratzen dugu. Voluntarien artean badira bi perfil orokor, esan dezagun, alde batetik gehiengoa etortzen dena dira ikasleak, edo beraien ikasketak bukatu berri dituzten pertsonak, izan ere, batez ere, historia, arkeologia, edo zaharberrikuntza ikasten duten pertsonak, nun klase teorikoetan jasotako hori praktikan jarri nahi duten, baina beste alde batetik ere etortzen dira jubilazio inguruan dauden pertsona askok, nun interesa daukaten gaian, eta behar bada adin horretan denbora libre gehiago dutenez, zergatik ez orain hontan lagundu, eta azkenean oso osagarriak dira, batzuen eta besteen ekarpenak, osatzen den taldea oso anitza da, eta horri esker ateratzen da lan aurrera. Eta, pixkat, kontatu diguzu ez langileen partetik, nola moldatzen zareten zer egiten duzuen eta bar, baina, ez dakit nola esan, kanpoko batek, ez? Zer egin beharko luke hori bisitatzeko, alda bisitatu edo ez, edo zerbait gehiago jakiteko ni buruz? Bai, alde batetik hori azmarratu aztarna horiek bisitagarri badaudela, eta gaiari buruz informazioa egin nahi baldin bada, lantaldeak ere osatu dituela bai webgune konkretu bat Zalduako aztarnategia beri buruz, baina baita ere eskualde hori osoa zeharkatzen duen galtzada erromatarrari buruz, irubebikoitza galtzadaerromanalpirineo.eus izena duena, orduan bertan aurkitu ezakezue gaiarekin erlazionatutako eta bisitagarriak diren dozen informazio. Eta bestalde, indusketetan parte hartu nahiko balu norbaitek, Arantzadi Zientzia Elkarteak normalean aste santu inguruan edo egiten duena da folleto moduko bat, nun bertan aurkezten diren indusketa arkeologiko desberdinen eskaintzak, hau da, nun egingo diren, zein datetan, zeintzu diren bertan parte hartzeko eskakizunak, orduan izaten da garaian, norbaitek interesa izango balu, bertan izena eman, eta ondoren eskaera guzti horiek jasotzen ditugu zuzendaritza taldeak, eta horren arabera egiten dugu jendearen aukeraketa, eta nik animatu nahiko nuke, norbaitek interesa izango balu edo, garai horretan erne gotea Arantzadiko webgunera, eta bertan izen ematea azkenean esperientzia nahiko berezia, baina polita dela. Bai. Eta hoian ez duk, orain arte ikusi duzunaren arabera, horrelako indusketa lan batek jendea erakartzen du, edo badago ez dakit ikusi duzu jendartean horrelako lan bate ikusteko grina, edo ez? Bai, guk urtero egiten duguna da, azken finean, guretzako informazio gehiago lortzeaz gain, guretzako garrantzitsuena dena da, lortugun informazio hori interesa duen orori zabaltzea, divulgatzea. Beraz, kanpaina bakoitzaren amaieran egiten duguna da ate irikien jardunaldi bat, eta bertan egiten duguna da bisita gidatu bat, aztarnategia aurkezten, baina urte horretan edo kanpaina horretan egindako berrikuntzen berri emanez. Hau da, begira, aurten hau aurkitu dugu bestea, eta egia esateko arrakasta desent izaten du. Aurtengo ate irikien jardunaldian guztira gaztelania eta euskerazko bisitetara 100 bat pertsona edo hurbildu dira, eta gainera sumatu dugu jende asko urtetik urtera errepikatzen duela, jakin nahi duelako zeintzuk izan diren urteko berrikuntzak, eta badagoela jarraipen eta interes bat. Orduan lor horretan zuek pozik ez? Horrelako lan bat egiteaz eta ikusteaz jendea interesa erakusten duela ez? Bai, azkenan ilusia ematen du, jendea urtero etortzen denean, eta ikusten duenean jarraipen badagoela bertan, eta ilusia egiten du. Eta zuri, Oiane, lan honen inguruan zer da gehien gustatzen zaizuna, edo zuk ze alorretan disfrutatzen duzu gehien? Bueno, lehen esan duten bezala, azkenean guri zuzendaritzako tokatzen zaigu denetik egitea. Orduan, gehien gustatzen zaiten gauzetako bat da, ez egotea beti gauza bera egiten, eta azkenean garaiaren arabera tokatzen dela gauza bat edo bestea egitea, baina bestetik, agian gehien disfrutatzen dudana izaten da landa-laneko garaia, hau da, kanpoan industen ari geran garai hori, egia da gero aste batzuk dara matzuzunean fizikoki gogorra egin daitekela eta baina nik asko disfrutatzen dut. Bai, kontatu diguztu hori oso lanpetuta zaudela, ordan lan handia daukazu eta gogorra ez, baina aldi berean ez zara aspertzen ez. Hori da, eta jende askok esaten du, baina benetan merezi du hemendik onera ibiltzea eta hainbeste denbora, eta bero azken aldean egiten duen bero honekin, lanean, lan fisikoa,
Jo, benetan azkenan disfrutatzen duzu, ikusten duzunean ari direla aztarnak ateratzen eta pixkanaka aztarnategia gehiago ulertzen zoazela eta badu ilusio puntua eta pentsatu nahi dut ez dela bakarrik nire gauza, izan ere hori, lehen esan bezala lantaldearen gehiengoa voluntarioko osatzen dute eta bada jende multzo bat urtero azkenean errepikatzen ari dena, beraz, badu zerbait jendea engantzatzen duena. Claro, eta hori zeo zer motibatu beharko du pertsona horiek ez joatekoan lan egitera voluntario bezala eta... Hori da, azkenan ere azpimarratu nahiko nukena da, jende hori badatorrela lanera eta badatorrela ikastera eta arkeologian eta murgiltzera, baino 24 orduko esperientzia bada, izan ere jendearen gehiengoa etortzen da bertara lotara, eta azkenan badukazu aukera jende berria ezagutzeko, behar bada aurretik ezagutzen ez dituen Nafarroko inguruak ikusteko, bertako jendea, saiatzen gera ere deskantxo egunetan eta inguruko egunetara mugitzen, eta azkenean esperientzia osoa dan ikuste dut jendeak disfrutatzen duena, ez soilik lana, izik eta hori 15 egunetan edo kanpainak irauten duen bitartean sortzen den giro berezi hori. Eta, bueno, zu orain Oiane, hori indusketa lan hauen zuzendaria zara, baina nola heldu zara puntu honetara esan nahi dut, nolako izan da zure bizitza, bueno, edo ibilbide, hobeto esan da ibilbide profesionala? Bai, nik historia ikasi nun Gasteizen, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta bertan ikasten ari nintzela, Juantxo Agirreren bidez, esan zidan, historia ikasten baldin badezu, gu badugu indusketa bat martxan Amaiurreko gazteluan, eta etorri nahi baldin baduzu arkeologia ezagutzera eta, animatuko naiz. Eta orduan bertan hasi nintzen voluntario gisa Amaiurreko gazteluan, ondoren Amaiurren geundela proposatu ziguten ea Zalduako aztarnategi honetan parte hartu nahi genuen voluntario bezala, Enrique Leponak deitu zigulako, esan zigulako, eta horretara ere animatu ginen, eta azkenean 2015ean hasi nintzen bertan voluntario soil gisa, eta pixkanaka gero eta ardura gehiago hartu, gero eta gehiago gustatu eta bat, eta 2019 urtean doktorego tesiaren proiektuan sartu nintzen, eta arrezkeroztik hemen nabil, eta espero dut aurrera jarraitzeko aukerari izatea. Eta zuk adibidez orain, zer esango zenioke zu bezala ez historia ikastera edo arkeologia ikastera sartu den ikasle bati, zer mezu bidaleko zenioke pixkat motibatzeko? Bai, hori, leheno esan detena ere, nahi baldin badezu behintzat probatu, gero ikusteko ea gustatzen zaizun bai edo ez, baina badagoelako jendea, ikeragarri gozatzen duelako, beste batzuk guztiz ulergarria da, agian eri beste zerbait gustatzen ez zaidan bezala, hau ez da nira. Baina behintzat animatzeko, indusketa arkeologiko batean parte hartzea, benetan esperientzia oso bizigarria edo polita delako, eta asko ikasten delako, bai historiari buruz, baina baita ere landalanari buruz, aztarnategi horren inguruan dagoen herria, jendeari buruz, beraz, animatzeko oso aberasgarria delako, eta hori horretarako gaudela. Eta urte hauetan bizi duzunaren arabera ez, baukazu horrela esperientzia esanguratsuren bat edo anekdota bat kontatu nahiko zenukena? Anekdota, azkenean esperientzia asko bizi izan ditut, bai indusketetan ezagututako lantaldearekin, bai lanean, bai lanosteko orduetan, ez dakit, ni behintzat orain arte oso gustora ibili izan du naiz eta urte edo kanpaina bakoitzak badu bere anekdota berezia, bere momentu konkretuan gertatuta eta galdituko nintzateke guztiaren bilduma edo... Bere osotasuna, hori da, bai, azken finean ere, gaur egun nire nortasuna eta dudan esperientzia eta anekdota guzti horien kumul horren ondorio delako. Oso ongi. Eta, bukatzen joan barko gara, Oiane, orduan, ez dakit zeo zer gehiago gehitu nahi baldin baduzu, ikusle jakiteko edo indusketei buruz, berri hori zure txanda. Ez, hori, hemen hitz egin dugula Zalduako aztarnategiaren inguruan, baina baita ere azpimarratu hori, Zalduako aztarnategia badagoela lotua galtzada erromatarrari, galtzada hori gaur egun
edonorentzako erabilgarri dagoela, hau da, eginda mendibide bat, seinalizatua, 26 kilometrotan zehar Artzibar inguruan eta bar, eta baita ere hegoalderago badela beste aztarnategi txikixago bat, baina horrek ez duela esan nahi, ez dela zaldua bezain interesgarria, edo gehiago, Artzibarrekoa dena, orain abuztuan bertara goazela lanera, eta azkenean galtzada ulertu alizateko eta aztarnategi bat ulertzeko lurraldea bere osotasunean ulertu behar dela. Orduan, gonbidatzen dut ikusten ari diren pertsona guztiek bisitatzeko inguru hau, izan ere oso leku polita da. Erromatar garaiaz gain, historiaren ikuspuntutik ere oso garrantzitsua den gunea da, milaka urte hauetan zehar, milaka pertsona pasa direlako, momentu ezberdinetan, hasi historia horretik eta gaur egunera arte, eta hori, bertara gonbidatzea, beste ez. Bai, Jane, honekin bukatuko dugu, esan nahi dut, nik uste gai oso interesgarria dela ez, eta luze egongo ginatekela horrela hitz egiten, baina, orain txaipatu duzun bezala, jendeak hor badauka, interesa daukanak hor badauka indusketa hori eremua ikusteko, orduan, eskerrik asko gutxienez tartetxo hau eskintzagatik. Hori da, zuei ere gonbidatzagatik eta aurren arte. Bai, ongi ze, eskerrik asko. Orain ikustitzagun Iruñeko udaleko albisteak zeintzuk diren. Asteko gaur abuztuaren 11 osteguna zinema euskaraz iritsiko da Mendillorriko aintzirako parkera Chef Zorionaren errezeta film frantsesaren proiekzioarekin. Jean Reno aktore ezaguna eta Michael Young gaztea dira komediaren protagonistak. Filmak lan prekarioa duen gazte baten abenturak kontatzen ditugu, haren lan bizitzan txef ospetsu bat agertzen da, eta txefaren estatus altuan mehatxupean jartzen du bere jatetxeen jabe den finantza taldeak. Bestalde amaituta eta ornituta dago jada Lezkairuko aurre eskola berria, 12. Iruñeko aurre eskola publikoen sarean. Diseinua bera hautaketa pedagogikoa da, heziketari lotutakoak plaza horren inguruan antolatzen ditu espazioak, baita eskala txikiagoko eta aurrei egokitutako kanpoko patio eta lorategien inguruan ere. Eraikinaren erdiko espazioek argi naturala dute estalkiko sabaileio handien bitartez. Eraikinean 0 eta 3 urte bitarteko hainbat haur talde egonen dira, bularrekoen espazioak plazaren iparraldean daude eta ibiltari batzuk ere egonen dira bertan, beste ibiltari batzuk ertainak eta nagusiak aldiz hegoaldean egonen dira. Horretaz gain beste ikasturte batez Iruñeko udalak hiriko ikastetxei bertsolaritza irakaskuntzan udal programa eskaintzen die, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako ikaslei disiplina tradizional horren oinarrizko printzipioak ezagutarazte aldera. Tokiko gobernu batzarrak programa hori garatzeko kontratuaren lehenengo luzapena onetsi du, Nafarroako bertsozale elkarteak kudeatzen du programa eta 45.000 euroko zuzkidura du. 2022ko 2023ko ikasturtean bertsolaritza irakaskuntzan programa D ereduko 9 ikastetxetara helduko da. Hegoaldi Ikastola, San Francisco, Bernart Etxepare, Patxi Larraintzar, Elorri, Mendigoiti, Amaiurri Ikastola, Sanduzelai eta Bustintxuri. Eta bukatzeko txalaparta, ohe elastikoak eta zirku akrobaziak izanen dira protagonista Arresietako jaialdiko 5 punta zikloaren 3 ikuskizunetan. Ziudadelan eginen dira Utxun, Gehiortzi, Planeta Trampoli eta orain bi taldeen 3 muntaketak astearte asteazken eta ostegunean 8 aurrera. Eta hau izan da guztia, gaurkoz eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.